Apa, hemen gauz, ze txikitxo ikusten dan. Mutia nahi notzan sarreratxo bat honi gai honi, algoritmoen balantza epini dotzat izen burua, ze alde baten dekogu tradizionala, algoritmo tradizionala eta bestian ez tradizionala. Orduan, regletekin lantzen duguna da ez tradizionala. Orduan, bueno, hori pixkata saltzeko esplikatzean egin notzuen hori, ez? Zer gertatzen da erregletak erabiltzean? Ba hori, hemen ipintzen da bena, oso ondo ikusten dela sistema martarra, zelan dagoen osatuta, ikusiko duzuen moduan bideotan, eragiketak deskomposaketak eginez egiten dira, eta hori beste algoritmo bat dela. Zer gertatzen da, nik ez dutela ikusten oso material egokia ez baduzue algoritmo tradizionala erabiltzen. Orduan, algoritmo tradizionala erabiltzen baduzue, nik gomendatzen dutzuet geixau hemen agertzen dian materialak, kutsak eta harriak, oinarri 10, Montessoriren perlak eta Montessoriren estampak. Bai? Gauzia da ikastarau erregletei buruz dela, eta erregletak erakutsi behar dutzuet erabiltzen. Baina nahi notzuen hori komentau, bai? Orduan, nahi izan eskero, hemen ipini dutzuet bi lotura, presi hau beukiko duzu ikastaruan, klikatzeko, eta hor ikusten duzu algoritmo tradizionalaren batuketa eta kinketa adibidez, zelan egin beste material batzukin, erregletak ez diren materialekin. Hau da, nire bideotan ere asaltzen dut zerbait, bai, kasu horretarako, baina ez da oso egokisa, bai? Bueno, hori izan dana. Animo eta laster arte.